Bandera, moreak, airean. Emakumeen mundu martza gaur heldu da Eurriak 3 arratiara, sartu da Lemoatik eta hor itzeron dugu arratiako emakume talde eta talde feministak egin digu harrera hor emakumeen mundu martzari, kotxe karabana eta biziketa karabanan. Guretzako emakumeen mundu martza izan da kriston aukera polite gure arteko laresan indartuteko, egia esan da badara mugu urte pilo bat emango emakume talde eta talde feministak batzean da errebindikazio feministen alde eta borrokan. Baina egia da, ondela 5 urte batu ginela emakumeen mundu martzari ongitorri moteko eta oso jende gitxi batu ginela, ez? Da gaurko honetan guretzako izan da superemozionantea. Batu garelako 100 pertsonatik gora eta emakume desberdinek, baldintza oso ezberdinetan duen emakumeak, oso garri oso ezberdinetakoak eta dana batu garela errebindikazio komun bategaz, ez? Dala feminismoaren aldeko borroka komun hau.